Kaixo denoi, ni Ainhoa naiz, eta bea Inigo da, eta gaur gatoz pelota desberdinekin masaje batzuk ematez, bai? Hortako, hartu dugu pelota bat zulokin, koska desberdinekin. Pelota pixkat handiagoa. Handiagoko bat, biguna. Eta bi txiki. Bale? Hasingo geha, mugitu etxean. Bale, hasiko naiz pelota handiakin, bai? Eta hasiko gara goratikan, buruko patetikan, hanketaino masajeatzen. Bai? Eta emango ditugu baloiakin, borobiak. Estutuko dugu baloia beherakan. Venga, eta hor mugitzen, alde batetik bestean. Eta goratikan behera. Jarriko dugu baloia bizkarrezuran altueran, eta hortikan alde batean estutuko dugu baloia, zapaldu ondo, eta bueltatu nobea, eta berdina bestaldea, beheraino zapaldu baloia, eta bueltatu, eta pixkanaka goraka juko bea. Venga, eta estutu baloia, Eta berdina, zorbaldetatik lepoaldea emango dugu, bai? Eta zapaldu eta hortikan, ukalondoan ere bai. Venga, barrutik kanpoa zapaldu baloia. Hori da. Eta berriro berdin ingo dugu. Venga, zapaldu fuerte, alde batetik. Bestaldea. Hori da, oso ondo. Eta orain, jungo geha, hanketa bai, zapalduko dugu baloia, eta luzatu. Txorkatiraino eta bueltatu. Eta bestaldea beste hanka. Eta zapaldu ondo. Eta bueltatu. Berdina. Hori da, eta bain niko dugu, barrutik kanpoa eta kanpotik barrua. Hanka guztia inguratuz. Hori da, eta bueltatu. Normal, eta beste hanka. Kanpotik barrua. Estutu baloia. Erditik beste behin dugu hanka bakoitzen. Venga, oso ondo, eta beste hanka. Hori da, bale, eta bain beste baloi hartuko dut. Bai, koska azkana zuluak, eta berriro hasiko gorako partetikan, eta hemendikan borobiak ingo ditugu. Eta
bizkaretu guzti arte dugu, Albota jungo beha eta goraka. Eta besuak ebai, masajeatu ditugu. Lepoaldeare bai, eta beste besua. Hori da. Eta berriro modu berdina, beherakapunez. Hori da, eta pixkanaka, hanka batea jungo beha. Eta borobilakin, baloiakin. Hori da, eta gora. Venga, eta bezaldea. Vale, hori da, eta orain, goratik hanberaino. Venga, masaje ondo. Venga, buruare hartu. Venga, eta azkeneko aldiz. Oso ondo. Bukatu pelota honekin. Begira, orain aldatu egingo dugu, bera jungo da, eta ni egitea. Begira, aukeratu ditugu ere, bi pelota txiki bai, esku bakoitzean, eta biekin batera egiteko. Estutu pixkat ere zirkuluak egiten eta estutu beldurri gabe bai, ez dio minik emango. Bizkarra, besoak, sorbalda eta lepor. Burua ere, masajeatu daiteke, pelotarekin. Venga, estutu beldurri gabe. Kilimak egiten baldin badizkio ere berdin. Masajeatzea gauza lumbarrak, ipurdia, edo gluteoak. Venga, hilotzen eta jeisten jungo beha, bai? Eta orain, hanketara goaz, istiotibialak, bikiak, ondo masajeatzen, zirkuluak egiten. Oso ondo. Begira, goraka berriz. Eta zirkuluak egin ordez, edo deslizamenduak egin ordez ere, bueno, aldatuko ditugu pelotak, deslizamenduak egin ordez, bestearekin egingo ditugu presio txikiak, bai? Presioak. Kolpe txikiak, oso txikiak, bai, mina eman gabe. Leno bezala, bai, zirkuito berdina, hau da, goitikan hasi, burua ere egin daiteke. Orain dena, deslizatu ordez, bote txikiak edo kolpe txikiak emango ditugu, bai, gorputz osotik. Bizkarra, lumbarretan ere.
bikiak, eta baita ere, hankan planta ere, egin daiteke, berdina. Gorpoa. Oso, gorakagoaz. Venga. Bizkarra pixkat. Eta suabe bukatzeko bai, poliki deslizamendua ere, gorputz osotik. Suabe, bai, kolpeak egin ordez, orain deslizatu gorputz osotik. Klima txikiak egiten. Zuek, etxetikan beste pelota tamaina baldin badazkazue, inkluso hau bezala, bai, montikuluak edo batxara eskala, bai, masaje egiteko, erabili dezakezue, bai. Inkluso botila bat, bai? Bale, oso ondo. Probatu dezakezu etxean, bai? Asko erlajatzen duta, bale? Espero dut gustatu izana, eta beste bat arte. Agur!